Ez da denbora asko pasa, sakoneko balorazioak egin alizateko, baina errealitateak eta datuak begiratzen baditugu ikusi dezakegu esan duzuna. 0 astea kontuan hartzen badogun 7tik 13 doan astea dela, hau da konfinamendua hasi baino aurreko asteak, aste horretan 80 denuntza egon ziren, eta konfinamendu hasi eta hurrengo astetan erdira jaitsi dira denuntziak. Beraz honek adierazten du emakumeak eta egoera horretan dauden emakumeak indarkeria jasatzen dutenak zailtasunak dituztela momentu honetan salaketa jartzeko, baina zuk esan duzun bezala, izan leike baita ere kontrol sozial handiagoa dagoela, hori da baloratzen dugun beste hipotesia. Edozein kasutan guri gehien arduratzen zaizkigunak dira erasotzaileekin batera egon aldirezen emakume horiek, eta horrexegatik lehenik eta behin eta martxoaren 15ean kontaktuan jarri ginen instituzio guztiekin, Eusko Jaurlaritzako gobernu ezberdinekin, departamentu ezberdinekin, foru aldundiekin, udalekin, eta baztertu ditugu zelan geratzen diren zerbitzu guztiak, martxan daude, egokituta noski, alarma egoera honetara, baina adibidez gobernutik aipatzearren, hor dago 24 orduko telefonoa, 900, 840 24 ordu martxan, eta hor profesionalek daude atzean, langile sozialak, gizarte langileak, psikologoak, laguntza eman alizateko, eta gero emergentzi bat aurrean bagaude, 112 telefonoa dago, eta app bat dago telefono horri lotuta, jaitsi dezakezu aplikazio hori, geolokalizaziorako ere aukera ematen du, eta botoi bat sakatuz, badakite non zauden, emergentzi egoera baten aurrean bazaude.